Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ongi etorri urteko egunik ederrenera. Gaur, martxako 21 poesiaren mundu eguna da. Poesia aniztasunen sormena da, eta horregatik kafea aipatzen duten hainbat poema aukeratu ditugu. Badira, hankatartean baino sartzen ez zaizkidan gonbidatuak ere. Kafea hartzen geratzen ez direnak. Horietan, maitasuna gartxua da. Egunkari horriekin egindako suaren moduan. Bat-batean azten da indartxu, baina itzali ere, berehala itzaltzen da. Kerik, errautxik utzi gabe. Jone Gorostarzu, 2012. Ni naiz Jean-Michel Basquiat, lientzuen gainean kafe hartu, bazkaldu, aserretu, poztu, desesperatu eta uzten ziotenean lo egiten zuena. Arkaizkano, 2001. Potetxo batean sartu dizkizut ere, loretxo bi eta kilkir bat, herrimina sendatuko dizutenak. Kafe beroa prestatuko dizut arratsalde euritsuetan, lanetik bueltan. Juan Alamizketxebarria, 2002. Kafe usaina, goizeko ordu txikietan, izara ipini berriak, lotaratzeko orduan, pentsamentu lilia, horri zuri artean, Isabel Diaz, 1989. Euskal Herrian hor gaude, euripean, kafe azkarregiek ahozokoan uzten duten gustu beltzean. Itxaro Borda, 1982. Patrikan lausos besteik ez, puzle txikitu bateko piezak, elkartzen ez duen zeru bat, txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Bigarren eskuko. Bai, Euskal Herrian hemen gaude, akaso leku batzuetan euripean, baina gure inguruan ateri, asko zobeto horrela korrika egiteko. Bizkaian jarraitzen du korrikak, Getxo eta Leio atzean utzita Deriora bidean da eta arratsaldean Bilbora iritsiko da. Aizue, badakizue beti esaten dena, gure basoak ez lirateke hain berdeak izango euriagatik ezpalitz. Eta guk, maite ditugu gure bazterrak. Maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen kan ikusten uzten, orduan azten bainaiz izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Begira, gaur martxako 21, basoen nazioarteko egun ere bada. Egunaren helburu nagusia planetako baso eremu guztiak zaintzearen garrantziaz jabetzea da. Horrekin batera, espezie guztien biziraupena bermatzeko. Basoari buruzko 11 olerki dauzkagu. Zer zen lehenago, zuhaitza ala basoa? Basoiarrak ere ez dak, neguaren kontra, zuhaitz soilduak, ekintasun soia, Josetxo Azkona, 2009. Oro fin, oro biluts haizearen baitan, goizeko asperenean, egun berrietan, basoak baketan, udazkenaren soa zeure begietan.
Ibon Zabala, 1985. Mendi eta hondartza aztuak egiten diote agur. Urrezko kardinalak bere omenez herriko basoak piztu. Bai, ona dela udazken, negua azpiratu duena. Aialde, 1959. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du alduen guztietan. Eta gure basoen kolore berdea aipatu zue, eta begira gaur martxoak 21 koloren munduko eguna ere bada. Portugalgo kolorearen elkartearen ekimenez sortu zen egun hau. Data hau aukeratu zuten eguzkiak zuzenean ekuatorearen distiratzen duelako. Eta horrela, egunaren eta gauaren iraupena gutxi gorabehera antzekoa delako. Ba, hemen doa, olerki bat. Bere aginekin eman zidan dolore, kolore denetan. Gorri, belegi, more, ikusten banizkion begi biribilak, gutiziarekin, bere egal zimelak ebaki zizkidan tenorean kordelak, geldiro libraturik niri orkatilak. Gorri bat, itxasoan, zabaltzen, berde eta urdinaren, kontrakoa da, azaleratzen den ura, ezagun da, kolore zahar bat. Otoitzak ere sailka daitezke, ez neurtzeria. Baizue, poesiaren, basoen eta koloren nazioarteko eguna izateaz gain, txotxongiloen mundu eguna ere bada. 2000 urtean ospatu zuen lehenengo aldiz nazioarteko txontxongiloen elkarteak Dadi Pudumji titireteroak aukeratu zuen data, eta 2003tik mundu osora zabaldu da ospakizuna. Ba, olerki bakarra topatu dut gai honekin, Oier Gilamen hau. Txotxonginoen kanposantu bat behar du hiriko plano honek. One day that you say that you care. If you say you love me madly, I'd gladly be there, like a puppet on a string. Love is just like a merry-go-round, with all the fun of the fair. One day I'm feeling down. Aizue beste kontu bat ere bai, Poesiaren, basoen, koloren eta txontxongiloen nazioarteko eguna izateaz gain, arraza diskriminazioa ezabatzeko nazioarteko eguna ere bada. Herrialdeei eta nazioarteko komunitateari arraza bereizkeria motak guztiak ezabatzeko ahaleginak areagotzeko eskatzeko. 1960ko martxoaren 21ean, Hegoafrikako poliziak Paslosen, paseen legea onarpenaren aurka, modu baketxoan protestatzen ari ziren pertsona talde baten aurka tiro egin zuen. Paslos horiek Hegoafrikako hiri eta landa eremuetako beltzon joan etorriak kontrolatzen zituzten. Guztira, 79 pertsona hil zituzten. Gertakari horri, Sapersvilleko sarraskia deitzen zaio. 6 urte geroago, 1976an, Nazio Batuen erakundeak arraza diskriminazioa ezabatzeko nazioarteko eguna aldarrikatu zuen. Keep on running, cause the winner don't quit on themselves. Eta ez ezagunaztu gaur Niuruz dela, Persiar egotegiren arabera urte berri baten hasiera. Ba, guk saio bat eman behar diogu hasiera, bestela arratsaldea iritsiko zaigu. Larun bat hontan, Zuberoan jokatuko da Euskal Herriko Mutxapelketako finala eta federazioko kidea den Raul Garziarekin egongo gara. Eta Josune Belez de Mendizabal ere gurean izango da, bai osteguna da, baina hementxe egongo da, badakizue, txiri bueltak ematen. Letrak eta futbola egitasmoaren inguruan ere hitz egingo dugu, badakizue, poesiaren mundu eguna dela esan dugunez. Eta Unai Elordi Hidalgo ere etorriko da, baina oraindik ez dakigu zer kontatu behar duen, edo behintzat ez dugu ulertu. Martxoak 21 ditu, gaur osteguna da,
Eta hau, bigarren kafea da. Ongi etorri guztioi. Zuekin, Julen Goikoetxea hor begoz, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin, Aritz Alkuila eta Maio, egunon? Egunon. Ni Goiuri ez izan handian nauze. Ongi etorri denoi, bigarren kafera. Kantu zenborutxetan sustraiaren trazaoan ostorizko erreka bat begiak hartu dizkizu lanbroak. Olat Salvadorren lan berri honekin, basan izan duen kanta honekin hasiera emango diogu saioari, bigarren kafearen 700 eta 50 saioari. Hori ospatzeko modukoa da, esan genuen agian zerbait egingo genuela 700 eta 50 Jesus, 700 eta 50 gerora esan genuen, 1000 ere iritsiko gara, indartxu gaude 1000 saio egiteko, beraz 1000 saio ospatuko ditugu, tokatzen denean, noski ez ditut kalkulak egin, tokatzen den, baina tokatzen denean ospatuko dugu, ere gaur 750 ospatzeko modukoak dira baita ere, beraz oso pozik gaude. Zuk atera kalkuluak, 700 ospatu genuen 2022ko abenduan. Bai. Beraz, Akuariumen. gutxi gora bera, egin daitezke kalkuluak, 1000 noiz tokatuko den, baina lasai. Bestela, ez ditut egingo. 853 ospatu liteke, Noski baiet. Goizak 10 eta 18, gu hemen 3, txatean ere batzuk bai, urrengo gonbidatua prest, beraz badakizue, maite dutek elkarbanatu behar ditugu saioari ofizialki hasiera emateko. Julen Goikoetxea Orbegozo, zer maite duzu? Nik txirrindularitza zale modura, esango dut badatorrela urteko garairik ederrenetako bat, ziklismo zale garen ontzat, eta horixe maite dut, orain martxoa maieran, apirila hasieran, egingo dira Belgika aldean, arbidetako klasikoak, ondoren Euskal Herriko itzulia ere izango dugu, apirilaren 1-tik 6, ondoren etorriko dira Ardenetako klasikoak, urteko itzordu handiak dira, egun bateko lasterketei dagokienean, eta gero pixkanaka itzulia handiei begira ere, Italiako Giroa etorriko da, ondoren Frantziako turra, beraz, txirrindularitzaren denboraldiak eman ditu lehendabiziko pedalkolpeak, lehendabiziko lasterketa jokatu dira, nola baitere giroa berotze aldera, eta hemendik aurrera hasten dira urteko itzordu nagusiak, txirrindulari onentsuenek urteko jomuga nagusi bezala izaten dituztenak, eta horrekin pozik, horretaz gozatzeko aukera izango dugulako. Eta zer maite du Aritz Alkuila eta Maiok? Nik maite dut nola lagun taldeetan dauzkagun egun batzuk egutegian markatuta,
egun horietan, egun bereziak diala, eta danok elkarrekin egon behar dugula, eta, asteburu honetan Deusteko jaiak dira, eta kanpora ikastera eta lanera joan diren lagun batzuk bueltatuko dira, eta danak elkartuko gara asteburu honetan, eta, hori maite dut, eta gogo handirekin nago. Bertsio asko den aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixka bat aztu igande hontan, bizi osorako. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, guztizan, zauriren... Banik maite dut ez bat. Ekarri dut gaurkoan, aspaldi hontan beti maite dutak elkarbanatu ditut, gaur maite dut eza. Ez dut maite leku batzuetan, zonalde batzuetan, auzo batzuetan, gertatzen den joera bat, zorionez geroz eta gutxiago gertatzen da, baina tira, testu inguru pixka bat. Ari nintzen arakatzen salgai edo alokairuan dauden etxeak. Interneteko plataforma hauetan. Eta, ez niretzako, baina ari nintzen kuskutxatzen. Eta ikusi nuen iragarki bat, zela etxe batena, eta jartzen zuen horrela etxearen, etxe hori erosteko arrazoietako bat zela, etxeko langileentzat, etxea garbitzen dutenentzat, etxean kozinatzen dizutenentzat, eta igogailu berezia zuela, eraikin horrek. Hau da, etxeko jabeentzat igogailu bat zegoela, eta portal bat zegoela, eta ezkaratza bat zegoela. Para el servicio esaten zen, baina para el servicio esaten den horretarako, beste igogailu bat zuela eraikinak, eta hori zen, etxe hortaz destakatzen zuten ezaugarrietako bat, nabarmentzen zuten ezaugarri bat, hori zen, eta pentsatu nuen. Ze elitista, eta ze itxusia, badu zerbait, gainera ez dakit arkaikotik zeharo, baino gezurretik baita ere ez, badirudi igogailua elkarbanatzen baldin baduzu, gaixotu egingo zarela. Garbitzailearekin, garbitzaileak zure igogailu bera erabiltzen baldin badu, ez dakit zikindu egingo du, edo ez dakit lepra pasako dizu, edo txirotasuna ere bai kontagiatu egiten da, eta, Bai, baina hortik bezain beste badu, horreketan nik ez dugu espazio bera konpartituko, baina ez gaixotasun arriskoate baizik eta estatus kontua. Bai, hori ere gaixotasuna da, Bai, guztiz adoz, Eta, izugarri irbitzen zaitan jo. Gaurko izan, pertsona batek esan dit, igeltxero lanetan ari zela eraikin batean, eta eraikin hortako bizilagun batek esan diola, eskailerak erabili behar zituela bai ala bai. Ezin zuela igogailua erabile. Igeltxero hori lanean ari zen, trasteak bera pixuarekin, gora eta bera, lanean, eta beste pertsona honek, ez dakit zergatik, ez zion igogailua utzi nahi. Eta ez dut bat ere maite, langileekiko pertsona batzuek duten jarrera hori. Berdina gertatzen da, jatetxetan, tabernetan, iruditzen zait asko esaten duela pertsona batetaz, nola tratatzen dituen beste pertsonak, edo zerbitzuetan lan egiten dutenak, edo oraintxe berda igeltxeroa, edo etxeko garbitzaia nola tratatzen duten, horrek asko esaten duela zure gizaerari buruz, eta ez dut bateren maite jarrera elitista hori edukitzea, ez dut bateren maite jarrera hori dituzten pertsonak ez ditut maite. Langilea dagoela niri zerbitzatzeko. Bai, eta nire azpitik dago, eta ezin ditugu espazioak elkarbanatu, eta iruditzen zait, zehar honazkagarria. Nik porlantzakoak ascensore edo igogailua erabiltzen uzten ez dinari, bere txiko atean utziko nizkiok, eta esango nioke, nik ezin dut erabili, baina zu bai beraz, jetxizki dazu, mesedez. Zoragarri. Igoizki dazu. Eta nola Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde prest dagoen, berari ere galdetuko diogu, ea zer maite duen. Egunon, Josune? Egunon, entzuten diazula? Bai. Bueno, zuekin estrenatzen dut ahotsa gaur, Beitu, nik maite dut gaur iratzargailuak ia ordu bete beranduago jo duela. Ze ona.
Bai, gogoan eukan, daramagu kriston bolada lanez gainezka, pozik, bai. Ze, bueno, gure kasuan aktore bezala deitzen digutenean, pozik, baina esketan apilatu zaigu martxo honetan, eta ni neu, ja, lerrein da nago, eta atzo ikuskizuna izan genuen, jaso dan ez dakiz zer oso berandu, eta gaur goizean nere buruari oparitu diot ordu bete gehiago ohean. Beraz, nere ahots hau zuekin konpartitzen dut, nago emozioa jota, ze gauzak doaz eta datoz oso azkar, eta aje emozionala izateko aukerarik ez dugu izaten, eta bitu hori ez zait gustatzen. Ze ni zerbait baldin banaiz, naiz emozionala, onerako eta txarrerako, eta askotan pasatzen zaizkigun emozioiek ere, niri gustatzen zait transitatzea. Baina batzutan ez dago aukerarik, beraz atzoko atzo eta gaurkoa eta gaur zuekin. Eta hori ere, maite dut. Oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, enuen jakin hobeto egiten. Gure barrenak ustuta, bagoaz txiri bueltak ematera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gurarika nintzela etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste. Eta gure entzuleek, honezkero badakite, Josune Belezten Mendizabalekin txiri bueltak ematen ditugula. Horrek esan nahi duela, Josunek gai bat proposatzen duela, eta askotan gai batekin hasi eta beste oso gai desberdin bat eta zizketan amaitzen dugula, baina hori gustatzen zaigu. Bereziki gaurko txiri bueltak zorabio gehiago sortuko digulako, normalean ez garelako ostegunetan egoten Josune Belezten Mendizabalekin, baina atzo Josunek esan zigun, eske muntaia daukat, eta ezin izango dut ze muntaia daukat, eta noski, guk esan genion, bai, hemen artisten bizitza errespetatu egin behar da, eta artisten lana errespetatu egin behar da, eta zoaz, eta muntatu, eta gozatu boloarekin, eta ostegunean etorri. Beraz, hementxe dugu Josune, ez dakit oso ondo gaurko txiri bueltan nun hasi eta nun bukatuko den. Zer Beitu, aukera emango dizuet. Gogoratzen duzuen Matrix Morfeok eskaintzen dionean esku batean pilula urdina edo gorria, ez? Ni gauza bera, bi albiste, bi berri kartze ditut, bata da pixkat txarra, eta, pixkat desente, eta bestea ona. Orduan, zuek erabaki zeinekin hasi. Txarrarekin hasi eta onarekin amaitu? Beti gora ingo dugu? Beti gora. Venga, vale, ondo, nik ere hori neukan buruan, Eta, por cierto, eskerrik asko Goiuri gogoratzeagatik gaur osteguna dela. Ze, banago sartuta, olako gauza batean, eta askotan begiratu behar izaten dut, Google kalendarren bidez, hau nahiko patetikoa da, baina eske horrela da, dana daukate jarrita orduro zer egin behar dudan, eta ze proiektutan nagoen. Eta gaur, zalantza izan dut, klaro, ja pixkat beranduago esnatu, eta esan dut, ama, gaur, zuzen, nabil ni? Gaur da gure bigarren kafeerako saioa? Bai, gaur da. Venga, txarrarekin goaz, begira. Jakingo zenuten, behin baino gehiagotan hemen hitz egin dugu, eta ja aspaldiko kontua da, Izaskun Arrue Kultur Unea. Hemen Euskararen etxea ordezkatuko zuen gune hori, Alde Zaharrean kokatua dagoena eta aspaldi dagoena bukatuta, itxita jarraitzen du. Jarraitzen dugu oso ondo jakin gabe ze gertatzen den horrekin, aitzakiak desente dira, bai ez diela amaitu obrak, zerbait hobetu behar dela, diru gehiago behar dela hori hobetzeko. Orduan, Josune, baina lasai zaitez, ze ni oraintxe bertan
Vitoria Gasteizko udaleko webgunean sartu naiz, eta topatu dut data, noiz irekiko den. Topatu dut. Baietz venga, esan, a ber, ze sorpresa hau, noiz? Hemen jartzen du. Izaskun Arrue Gasteiz antzokia, Erdiaroko hiriguneko Ruiz de Bergara jauregian kokatua, euskarazko aisialdirako, kulturarako eta sorkuntzarako topagunea izango da. 2023an zabalduko ditu ateak. Juhu! Badugu fetxa, claro, gu gaude. Erratuta. Aurreratu gara. Gure arazoa da. Aurreratu bai. Baina, Aurreratu gara, claro. 2023an irikiko dute, lasai. Bai. Bueno, eta dago amaituta 2022ko irailaz geroztik, Eta hori da, iragarrita zegoen 2023ko ekainean. Beraz, hau ez da notizia, ez da zerbait gaur jakin duguna, baina bai, Arabako kulturgintza eta euskalgintzako eragileek ja planto indutela eta jasotzen hasi dira, jasota dago olako zerrenda bat nun eskatzen duten mesedez behingoz irekitzeko jauregia. Bastakit kontu burokratiko horiek noiz gaindituko dituzten edo zer, porque eragozpenak medio, esan bezala, jarraitzen dugu hori barrutik ezagutzeko aukerari gabe, eta proiektu batzuk tartean, noski. Oian, Eder Euskararen etxean lan egiten zuten lankideek ere, beste ofizinetan ari dira lanean, alokatutako beste ofizina batzuetan, programazioa itxita eta eskuak lotuta. Lazarraga kulturelkartea da kudeaketa arduratzen dena, lehiaketa publikoaren ondorioz beraiek eskuratutako kudeaketa hori, eta Lazarragako kideek atzo izan zuten batzarra, honen inguruan hitz egiteko, beraz, etorriko dira albiste gehiago, baina espero dugu udalak aurrera pausuren bat ematea edo, hortxe dago gure kafe antzoki kakotxen artean horrela deitzea erabaki ez zutelako baizik eta kulturgunea, baina bueno, igual Gasteizko irudi hau ezagutzen ez duenarentzat, hori da kontzeptua, kafe antzoki kontzeptuarena. Eta bueno, hortxe gaude sortzaileok zain, gure proiektuak noiz estrenatzen ditugun. Iaz hauteskundeak ere izan ziren, iaz maiatz buelta horretan, eta akaso 2023ko ekaineko data hori kezko promeso horietako bat gehiago izango zen, benetako aukera erreal bat baino. Ja. Ez dakigu zein den erantzuna, baina. Eta, beste egunean korrika pasa zen Gasteiztik, hori ere esan behar da, astelena. Hori ere beste txiri buelta bat, Normalean izaten dira ostegunak, betiko intzitzen du, korrikak paso egiten duela ostegunetan, eta astelenean pasatzea ere, zoramena. Bueno, honekin zer esan nahi dut, bai geu elkarteak, bai aleak, eta baten bat astu egiten zait, Euskalgintzako elkarte horiek kilometro bat erosi zutela beti bezala, eta hori baino lehen, aldez aurretik, ordu bete lehenagoxe, deitu zituzten bazkideak eta publikoa orar, hortxe, Ruiz de Bergara jauregiaren aurrean, Izaskun Kultura Arrue izango denaren aurrean, argazkia egiteko errebindikazio moduan. Izaskun Arrue gaixoa. Zezuk, erabakitzen duzu ez, jartzen diozu, pertsona baten omenez eraikinari izena, eta gero mundu guztiak du zure izena hoan, baina ez bereziki gauza honengatik, haizik eta kexatzeko. Gogoratuko dugu Izaskun Arrue izan zela irakaslea eta irizaina, eta Arabako ikastoletako lehenengo andereinoa, edo lehenengo andereino takotzat jotzen dena. Duela 2 urte korrikan Karmele Jaiok mezua idatzi zuen, eta mezuan hainbat erreferentea aipatzen zituen, eta horitako bat Izaskun Arrue zen. Beraz, Izaskun Arruek ez du merezi horrelako trataera. Eta zeintu dira, ikuspenak esan ze kontzertuak egiteko eta antzerkiak egiteko zertarako erabiliko litzateke? Bai, beraz, eskenatoki bat dauka, arte eszeniko hile guztia jasotzeko, baina irakurri dugu, bertan egon diren, batzuen ahotan, ez dela oso ekipazio, oso lekoa proposa. Ez dakit nola egin duten, egia da aldezarrean dagoela, eta tokia dana. Ez, baina
eskenatokiantza oso txikia omen da. Hau da, bat bi pertsonentzako ikuskizun bat egiteko modukoa, osea, zen nahi dut, montaje handi bat ezin duzu eraman. Orduan, hor ere ja, askotan gertatzen da, ez, eraikinetan. Nik egia esan, bueno, kritikatzeko ere enago, ze nik arkitekturaz eta ez dakit, baina batzutan ikustituzu gauza batzuk ez duzu, zelako oholtza txikia, ez? Hau, zeinek diseinatu du? Ba, kulturan ibiltzen ez den norbait. Naiz eta arkitektua izan edo dena delakoa. Ez dakit kasua hemen zein izan den, baina barruan egon direnak eta badira, klaro, Lazarragoko kideak hor ikusten egon direnak eta, esaten dute ekipamendu aldetik eta teknikoki eta eskasa dela. Orduan, ja, olako ja inaugurazio bat egin behar badugu, eskean edo eskas, bueno, ikusi beharko dugu, baldin bada bakarrizketak eitzeko, pertsona bakar bat egoteko gogoian, bueno, baina ezke, klaro, mugatzen du gero bestelako muntaiak, bestelako formatoko ikuskizunak. Eta hori da, eta nik ustete jatetxearena, orain zalantzan daukat, baina bai, nik ustete barra bat bintzat, bai, hori, taberna moduan edolako zerbait. Bai. Bueno, izan aproposa edo ez, moldatuko gara, irikitzen dutenean. Garrantzitsuena da, irikitzea eta euskal kulturako langileek erabil dezaten, eta erabiltzen dutenean ikusiko dute nola egokitu, baina irikita egonezean, ezin kalibratu oso ondo aproposa den. Ez beraz, ireki dezatela. Hori albiste txarra, baina albiste ona eman behar diguzu, Josune? Bai, albiste ona, venga. Bueno, nik esan dizuet zurrunbilo batean nagoela sartuta, eta zurrunbilo jaialdia atzo hasi zen Gasteizen, hain justu ere, zurrunbilo da euskarazko arte eszeneko garaikiden jaialdia. 9. urtea da aurtengoa, eta Baratza Aretoan egin ohi da. Baratza Aretoa Aldabe plazatxoan dago, ere bai erdigune, ensantxea hortxe oso gertu Aldezarretik, eta badira 2 urte unibertsitateko pabiloian, Arabako kampuseko unibertsitateko pabiloian, saiatzen ari garela hor ere zerbait programatzen, eta gurera gerturatzen diren unibertsitarioak, pixkat arte eszenikoen flujo hori egon dadila, Baratzatik unibertsitatera, eta bitartekaritza lana hori, ezta? Orduan, atzo abiatu zen zurrunbilo jaialdia, Ogiak Hizketan Baleki obrak ireki zuen jaialdia, eta horren baitan, horren saltxan, ni neu nengoen, horregatik ere eskatu nizuen, eta zuek oso ondo jaso ere bain ere eskaria, atzoko eguna libre, eta abiatu da. Aurtengo zurrunbilo jaialdiaren mamia edo, memoria eta antzerki dokumentala da nunbait. Orduan, oso asteburu oparoa dator, Baratzara gerturatzen den edonor jakin dezala, gozatzeko aukera izango duela, lehenik eta behin, bihar, ostirala, La Deskarada izeneko antzeslanarekin, Ane Guevara laguna eta lankidea bera da protagonista, eta bere amamaren inguruko historiak ekarri zituen duela hilabete batzuk obra motz batean, 20 minutuko obra batean deitu ziona La Ester, baina orain jauzi egin du eta pixkal luzatu du eta La Deskarada jarri dio, eta hori izango da bihar Baratzaretoan zurrunbilo jaialdiaren baitan Anek eskainiko diguna, eta izango da estreinaldia gainera. Memoriarekin lotuta, Ane ezagututa esango luke, Ane Guevara eta obra La Deskarada, autobiografikoa izango da, titulo horrekin, ez da? Ni dakat izugarrizko goa ikusteko goiuri, ostras, klaro, asko goten gara elkarrekin, ez dit dana esan, ez dit desbelatu, baina ibili da, bai, eta hau eta bestea, eta nik aurrekoa La Ester zen horrela ditzen zioten bere amonari, eta hori oso ondo dago, ze dakizuen bezala, Ane Guevara oso ipuin kontalari ona da, eta ipuin kontalaritzatik abiatuta, baina antzerki erramientekin ere bai, oso obra polita egin zuen, eta Baratzatik eskaini zioten luzatzeko aukera. Eta hemen estreinatuko du La Deskarada. Nik uste dut, La Deskarada, izen horrekin dana esaten duela, eta bai, apuntatu duzu, oso ondo goiuri, bai, ezautzen duzu pixkatan, Bai. Gero, martxoak 23, hau larunbata da, hau batetik, arratsaldeko 6etan egongo da Oiergilan,
EASeren aurkezpenak egiten, EAS Euskal Herriko Antzerkigileen elkarteak, eta aurkeztuko du Antzerkiaren labirintoan. Hau da Ander Lipusek idatzitako liburua. Orduan Ander Lipus egongo da, eta Oiergilan elkarrezketatzaile, edo hor egongo da solasaldi hori. Larun batean, arratsaldeko 6etan. Eta gero, arratsaldeko 8etarako ja, Itziar Manero dator, bere memoria ikuskizunarekin. Ikuskizun hau ikusteko aukera izan nuen iaz, Aulestin, Adel jardunaldietan, eta esan aldizuet oso atsegina dela, oso polita, oso gertukoa bebai, ere bai, ikusi ze kasualitate, askotan nora jotzen dugun, Amona ekartzen dugu gora bebai. Eta da, bai, Amona, bai Anek eta bai Itziarrek Amona ekarri dute gogora, oso formatu igual ezberdinetan, baina hortxe ez, esaten genuen Zurrunbilo jaialdiaren baitan, memoria eta dokumentala jaso diela premisak aurten. Eta horrela jarraituko dute igandera arte nun artxibo biluzia ikusteko aukera izango dugun. Artxibo biluzia, dakizuen bezala, Metro Kuadroka kolektiboaren lana da, Juan Mari Torrealdairen bekaren aritik, hortikan jaso zuten diru laguntza eta hor hasi ziren pixkat antzerki dokumentala edo lantzen, eta ustu diotela azkenean konferentzia performatikoa. Eta horri biliko da Intza eta Javi Barandiaran, eskenatoki gainean, eta nik hau ikusteko aukera izan nuen aurre estreinaldian, Gasteizen, jardunaldi batzuetan Gabonetan egiten direnak, eta ere oso aholkugarria. Eta atzokoa, esateagatik ogiak hizketan baleki, pieza horrek ere badauka, honen etiketa da kazetaitza performatikoa. Ze da Gasteizen gertatu zen, ezbehar bat, 1826an, okina akatu zutela, leporatuta berak okina pozoituaren ondorioz 1200 soldadu akatu zituela, orduan, esan zuten, hilko zaitugu nola eta garrotez. Orduan, hauek gauza guztiak, aurtengo Zurrunbiloaren baitan, memoria, dokumentala, antzerkia, arte eszenikoak, eta nik uste dut hausnarketarako tarte polita. Barre egingo dugula seguro, baina gaiak badira potenteak eta unkigarriak batzuk eta besteak. Orduan, hori ekartzen dut, astebururako edonor, Euskal Herritik entzuten duen edonor, aukera dauka Gasteiza etortzeko Zurrunbilo jaialdiaz gozatzera. Horrela bai, Josune, horrela gustatzen zaigu. Ondo erabaki du gustu dute, Julen Aritz, lehenengo albiste txarra eta gero albiste ona, beste zapore bada. Estali egingo zuen, horrengo deialdi hau, gaurren hau egin izan bagenu, eta gero Izaskun Arrue Kulturgunearena kontatu, deialdi hau geratuko zen apur bat difuso edo indarra galduta bezala. Ondo erabaki duzue, Ondo erabaki duzue Morfeok emandakoa, ondo hartu duzue. Bai, batzutan badakigu, batzutan asmatzen dugu. Eskerrik asko, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, libre uzten zaitugu, siesta botatzeko esan behar nizun, baina gaur ordu bete beranduago esnatu zara, beraz ez duzu behar. Bueno, siesta ingo dut, baina ordu bete beranduago ere, bai. Eskerrik asko, Josune, guk aurrera egingo dugu, eta Unai Elordi dagoeneko atetik sartu da bere hitz nahasketa horrekin, ea zer kontatzen digun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. He venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Eta beldur naizez dute naizen, zure txeko atea zaztuko. Eza ondo aterako. Saiatuko gera imaginatzen, oraindik izara kendu baino lehen, ez ezagunako tegare. Ez daukagun auki nahi gabe.
eta enaiz inola ere, zure txeko atea Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 100. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Where's the fight born? For those to find that key. You come and get a shower, please. Status D, status D. Atzo, azti eta sorgin talde batek akelarre bat egin zuen. Akelarre horretan, gaia oso interesgarriak jorratu zituzten, agian azti eta sorginak ez garen ontzat, ulertzeko nahiko zailak direnak. Take it easy, Pablo, step by step, step by step. The game plays with us. Gaia, bai, aztikeriak, adimen artifiziala, zer da eta nola funtzionatzen du, zein onura eta arrisko ditu, etxai edo aliatu, zein etorkizun du euskarak adimen artifizialaren garaiotan, zertarako aplikatzen da egun Euskal Komunikazio Agentzietan. Eta guk, bertan egondako azti bat gonbidatu dugu magia guzti hau azaldu dezan. Ongi etorri berriro gurera, Unai Elordi Hidalgo. Egunon. Egunon! Zer moduz atzo? Oso ondo. Oso ondo? Bai, Vale. bai. Akelarrea ondo atera zen. Bai, detaile bat oso politia iruditzen zaitena izan zen. Enula ikusi jendea mobia ateratzen eventu guztian, eta eventuak bi Epa. ordu zeuzkan. Epa! Beraz, ez dakit, nik uste eta aurrera pauso garrantzitsua dela. Bai, adieraz leona da, esan. Bai. Orduan jendea entretenituta izan zen utenan esan. Bai. Bi ordu, nahi botza intzitzaiten egia esan, baina bai, egia da, nahiko dinamikoa izan zala, eta, bueno, kudeatzen nahitu ziren pertsonak, eta bai intzutela nolabait moderatzaile lana, eta dena ondo juntzedin, eta ez tostoi bihurtzea eta horrelako gauzak. Azkeneko urtean beraz, bi ekitaldia egon dira Euskal Herrian, hori lortu dutenak, eta soilik bi. Izan zirela, Gorka Urizuren kontzertua, berak eskatuta inorketzuela mugikorra atea, eta nortasuna sarean mai ingurua. Zer? Ni batean egon naiz eta han esan zuen baina... Baina ikusi zenituen mugikorrak? Oski. Bale, orduan, Elordi, nortasuna sarean izan da, mugikorrak erabili gabe, bi ordu pasatzeko aukera eskaini duen ekitaldi bakarra. Nire pertzeptzia da. Ni hitzeiten nahi nintzen bitarten bintzat ez nuen inor ikusi. Eta jendea bida nintzen, ez, beraien pendiente biltzeko baizik, eta jendea atenditzen ari zen edo ikusteko, edo jendea aspertzen ari zen edo igual gero aterako zituzten, baina, bueno, irutze zait indikadore politia dela, jendeak ez eukitzea ohitura hori ez, eta benetan horrea jun nahi izatea benetan entzun nahi duelako. Ez? Bai. Antxe izan zinen zu, baina antxe izan ziren baita Edurne Atutxa Lupa Digitalaren komunikazio arduraduna, edo Endikabarren etxea erremontariko adimen artifizialeko aurkezlearen sortzaia, edo Goiatzoi Hartzabal, badala hizkuntza berrikuntza laborategitik, zuzeu Maitan Eurrotiko etxea, pertsona asko gaian adituak zaretenak, eta ertz askotatik adimen artifiziala landu zenutenak. Bai, egia esan asko gustatu zaitena izan zen formatua. Bai, nolabait ez, oso zaila da 20 minututan norbaiti zerbait adiraztea edo benetan zerbait berria ikastea. Nik uste dut helburua bizlarienak bintzatzela jendeak ideia kontzeptu bat eukitzea edo irudikatu ahal izatea ze posibilitate dauzkan edo benetan sentitzea ez erabaki horretan adimen artifiziala erabili nahi duen edo ez.
Eta bestetik gustatu zaiten beste gauz bat izan zen nola enpresa errealak baia aplikatu zituztela gauza asko ez, horretan edo hori sortzen adituak izan gabe bai, herramienta bezala erabilita ez, kaso de uso berezi batzuk ziren ez, eta hor ikusten zian, adibidez nola loop ez, lupa digital hori sortu zuten eta nola jende gazteak okan gaitasun oso handia produktu bukatu bat egiteko, oso garrantzitsua. Gero ikustean nola artista batzuk sortu zuten adimen artifiziala erabilita erremontari bezalako figura bat eta ze arazo izan zituzten ateratzeko garaian, ze beraiek artista dira, baina herramienta berri bat erabiltzen ari diren momentuan gauza berriak etortzen dira, zailtasunak etortzen dira eta ikasketa prozesuago eta esplikatu zigun berak nola egin zuen ez da gero ja bukatuta gero bai behakin eta bai bere bikotekidekin izketan nahitu ginen pixkat hitz egiten, azkenean musika elektronikoa egiten dezunean bai beste herramienta bat erabiltzen dezu, ez da instrumentu normal bat, baina artista zuzea, ez? Eta nik uste dut erremontari egiteako garaian, ez? Eta bilizibilidade hori eman nahian, beraiek direla artistak eta erabilizutela beste herramienta bat, ez? Eta nola gauza politak lortu daitezken eta jendearen atentzioa deitu gutxienez, beraiek nahi zuten azkenean ikusgarritasun puntu hori ematea zen. Eta azkenik egoiatzen ikuspegia oso interesgarria irutu zaitzeren, bada horrelako gure gain daukagunez, arazo hori edo behintzat euskeragatik ez, askotan kezkatuta egoten gara edo erabilera edo gauza desberdini buruz eta beha kontatzen arabera eta beka ezberdinen bitartez eta eduki digitala sortzen zuten jende horiek barnean sartuta ez, gazte jendea nolabait mundu horretara sartu alizatea eta eduki euskeraz azpititulatu alizatea edo euskeratik erdera eta horrako gauzak urrunago iritsi alizateko eta adimen artifizial honek dauzkan gaitasunak euskerakiko bultzatu alizatea. Beraz, nik galdera bat egin dut Nortasuna sarean webgunetik hartutakoa, aurkezpenetik hartutakoa, etxai edo aliatu, horrelako hitzaldiekin argi geratzen da, aliatu izan daitekela eta hemen hainbatetan aipatu dugun beldur horrez gain eduki ditzakegula konbertsiazioak eta aurreratu eta euskararako ere, hizkuntzarako ere baliagarri izan daitekela adimen artifiziala. Bai, nik esango nuke euskal komunitatean baliagarri izango dela seguro. Kontua da zenekin konparatzen garen, ez? Mundu osoarekin edo gure euskal komunitatearekin nik uste desberdina dela kontzeptu hori. Eta bai, azkenean erantzun hau galdera hau erantzun izatea benetan zaila da, zeren nik ere esaten nuen momentu horietan, zuk esaten dituzun hitz horien preso zara. Beraz, nik orain esaten badut, oso ondo dagoela eta aurrera eta denok aurrera, igual hemendik 10 urtera esate bidaz esan zenun, posible da, baina nolabait busti bar gara, ez? Eta gero gelditu nitzela sensazio batekin jendeak bazeukala gogoa eta jendea ausartu zen, ez? Galderak egitea eta batzuetan emateit pena puntu bat, ze jendeak pentsatzen du adimen artifiziala eta horrelako gauzeta zitzaiten duen momentuan, jendea ez da ausartzen pentsatzen duelako ingo dula galdera bat, eta galdera hori inozoa dela. Eta jasen duen galdera bat oso zentzuduna, hau da, ni jarri nun irudi bat, nun ateratzen zen txakur bat, Donostiako hondartzan, ez? Eta nik hori esan nion Bing txati, bai? Eta aterazian, kontxaren antzeko zerbait, baino arazo desberdina zituen. Eta pertsona batek galdetu zian, abertzergatik ezun ondo egiten Donostiren irudi asko balimazen, ezta? Eta azkenean, nire pertzepziotik ikusten etena egon daitezke Donostiko irudi asko, baino egon daitezke puntu ezberdinetatik aterata, toki ezberdinetatik, da orduan sistemari hori dena enkajatzea oso zaila egiten zaio. Beak ezoke kontzeptua, hau Donosti da, osea, metoda desberdina da. Beraz, ondo enkajatzea denak oso zaila da. Euki beharko zituen irudiak Donostiekiko milioika izango ziren, eta ondo etiketatuta egon beharko ziren. Beraz, normala da olako desbiazio estadistiko egotea, eta adibidez, detaile bezala, ikusten zen, Urgul mendiako fuertea, Kriston Gaztelu, ondi bat, eta politxa galditzen da, Donosti politxa goin zezakeen ez, baina hori da kontua, ez, eta hor ja arrisku asuntuetan sartze ginean, esaten eskek ezurra esan dezake. Da jendea engainatu, baina engainatu nahi du edo ez. Eta hor, gustatzen zait konversazioa ekial izatea jenderekin, ez dakit, ambiente lasai batean, azkenean beldurra, amenaza, pertzepzio bat da, eta
uste garrantzitsua dela jendearekin kontatu alizatea, eta ez beti interneten bilatu behar izatea gure erantzunak, ze ez dugu feedback hori jasotzen pertsonen gandik, eta askotan, bagian euskal komunitatean ere, guregan zakit gehiago konfiatzen dugu, agian hizkuntzagatik izan daiteke ez, baina nik neronetaz zain naiz izketa, baina nik norbaitekin euskera zitzen badut, nire konfiantza maila handitu egiten da. Bai. Bueno, hori gertatzen da ez, kanpora zoazenean eta gian bazaude balin, eta erdi galduta zaude edo gaizki pasatzen ari zara eta han non topatzen duzun euskaldun bat. Eta izan daiteke, pertsona zeharo gaiztoa, ez dauka intentziorik zu laguntzeko, edo, bai, hori, mas, gaiztoa da. Baina zuk nola, euskera hitz egiten entzun duzun, ja sentitzen zara seguru, eta ja etxean, eta ja pentsatzen duzu, ja lagun bat egin duzula. Hori, hizkuntzak ere hori badu. Bai. Esan duzu, bueno, jendearen feedbacka eta horren inguruan galdetu nahi nizun, harreraren inguruan ikusten zenituen aurpegiola eszeptikoak eta edo publiko artean gehien bat ez dakit, adimen artifizialaren aldeko edo aurrerakuntza hauen aldeko jendea zegoen. Ba, egia esan, inoiz baino aurpegi txar gutxiko ikusi ditu. Ez da hola gaizki, nik uste dut euskerara enfokatua izateak beti gerturatzen dula, ez? Eta hor zegoen jende asko komunikazioko enpresetzako arduradunak ziren edo komunikaziora nolabait bideratuta zeuden, ez? Eta beraz, beraiek ia gehienek esango nuke badutela gogori, ez? Nik nire presentazioan nire hor badaukat horrelako olatu bat irudikatuta adimen artifiziala erabilita, eta olatu horren ertzean dago jende pila atoa indikan, ez? Horrelako hilera batean, bai? Eta orduan, helburua zen, benetan nahi ez olatu horretan sartu edo ez. Bueno, igual esango izeu, olatu horren tamainoa nolakoan, olatu horren indarra nolakoan, olatu horren aizea nolakoan, eta ez da horrei desberdinak emango dizkizu zu jakiteko benetan, olatu hori zer dan, ez? Eta gero, maitanekin nolabait, jende horri bideratu, surfeko gol bat erabili nahi badu, edo beste dozin erraminta erabili nahi badu, azkenan bere produktibitatea areagotu alizateko eta euskera toki desberdinetan denoteko. Orduan, nik uste oso enfokatuta zeola eta horregatik jendeak interes gehiago zeukan, ez, azkenean esango nuke ia gehienek aukera bat bezala ikusten zutelako. Baina adibidez, deepfake eta zitzengo banu, konbentzituta nago, egongo zela aurpegi batzuk ez bakarrik eszeptizismoa, esaten nahi ez diazuen gainatzen, gertatu izan duzait, bai. Nortasuna sarean proiektua ez da urtengoa, ez da berria, ez da lehenengo edizioak gehiago egin dira, eta atzera begira jarritan nik uste dut badela oso erreferentzia ona ikusteko teknologiak nola egiten duen aurrera, eta urte bakoitzean nola dauden aurrerakuntza batzuk, eta nola ikusteko nola hori zen munduaren amaiera izan, ez? Adibidez, 2017koak izan zituen izpide sarea saltoki. Hau da, dendak, hemengo dendak, bitxiak saltzen dituzten dendak, nola erabili dezaketen internet beraien merkaturatzeko, ez? Eta saltzeko, eta online e-commerce mundua. Hori iritsi zen, eta ohitu gara online erosketak egitera, enpresa handietara, baina baita enpresa txikietara ere, eta ikusi dugu nola enpresa txiki askok gurean bertan, Maria Romero Laspiurrek asko saltzen ditu berak eskuz egindako belarritakoak online, eta ikusi dugu, hor aukera bat egon dela, edo 2019an influencer izan zen gaia, hau da, zer den influencerren mundua, euskeraz daude influencerrak, guzti hori, eta hori ere landu zen, eta hori ere integratu dugu. Orain aurtengoa, adimen artifizialaren ingurukoa ere, badoa, ez? Proiektu hau urtero, teknologiaren munduan, izpide den gai nagusi bat hartuz, ze uste duzu izango dela aurren urtekoa? Ezakit, ez dut beraiekin itzen, baina gila da, eta puntu euseko jendea oso dinamiko dela, oso atxegina dela, eta asko lantzen dula, asko bizitzen dula. Beraien esanetan behintzat, beraien ume txikia da, ez? Irikita dagoen ekitaldi bada, doainikoa da, eta proiektu hau niri ere proposatu zidatenean, esan nu, ze ingurune politia sortu daiteken, eta ze aukera politia jendeak galdera egin ahal izateko. Kasuan motz gelditu zitzaiten. Zesan du, nioen soziedad jungo nintzen afaltza. Ez? Baina, karo, nik ere alaba daukat, etxajo marde, eta oso asko ez, baina asko disfrutatu nuen egia esan. Etzen jaten gero afaltzera joan mainguruaren bigarren buelta egiteko. Bai, pena bada, baina. Pena bada, hor, benetan ideiak ere hor sartzen dira. Aipatu dugu, 3 adimen artifizialari lotutako proiektuak garatu dituzten 3
partaide egon zirela, orain goizeko 11ak dira eta azken ordua jakin behar dugu, baina azken ordua ezagutzetik bueltan 3 proiektu horietaz jardungo dugu. Anything you want, I'll be around. You write about the stars. Each one is a setting sun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan bezala goizeko 11ak dira eta azken ordua ezagutu behar dugu Oñatz Aizpuru Lopezen eskutik. Egunon, Oñatz? Egunon bai, Goiuri, egunon entzule guztia. Zueten adosteko Hamasek Israeli egin dion azken proposamenari ezezko borobila eman dio Benjamin Netanyahuren gobernuak eta geroz eta indar gehiago hartzen ari da Rafan armada sionista sartzeko aukera lurrez sartzeko operazioa. Hain zuzen, Ameriketako Estatu Batuetako idazkari nagusi Antony Blinken bihar bertan ailegatuko da Israela eta badirudi eurekin adostu asmo dutela lurretik sartzeko operazio hori. Beraz, momentuz ez dago genozidioa sarraskia geratzeko inolako ikuspegirik. Ikusi beharko da ere Europako batzordeak zer egiten duen, ze jarrera ofizial hartzen duen edo gogortzeko asmorik ote duten. Gaur bertan bilkura hasiko dutelako, azken ordutan Mark Rutterrek Herberetako presidenteak esan du Israelen aliatu nagusiena denak Rafan sartuz gero inflexio punto izango dela eta ondorio politikoak ekarriko dituela honek. Tartean isunak biztan da ordea genozidia kritikatu bai, baina gaur gaurkoz Israelen aliatuek ez dutela gehiago egiten, bestela sarraskia geldituko zukelako. Momentuz, 40.000-tik gora dira hildakoak, haietatik 32.000 gorpu identifikatu dira, ia erdiak umeak direlarik. Apirilaren 21-eko Gasteizko Parlamenturako hauteskundeen atarian berriz, inkestak kaleratzen hasi dira edo ari dira eta azkena EITB Focus gaur goizean bertan kaleratu duena. Hain zuzen EAJaren eta EH Bilduren artean berdinketa iragartzen du inkestak eserlekuetan. Bizkaian nagusi nabarmen Eusko Alderdi Jeltzaleak, Gipuzkoan berriz nagusi nabarmen kasu honetan Euskal Herria Bildu eta Araban koalizio soberanistak irabaziko dituela inkestak dio. Boto portzentajean, EAJak duela 4 urte baino 3,1 puntu gutxiago eskuratuko ditu inkesta honen arabera. Boten 26, Euskal Herria Bildu berriz 2020ko hauteskundeetan baino ia 5 puntu gehiago irabaziko lituzkela dio, ia 23an geratuko litzatekela. Eta orain paradigma aldaketa eman daiteke Euskal Herria Bilduk lehen aldiz hauteskundeak irabazteko moduan dagoelako, ikusi beharko da azken urteetan erabili den formula agortu hori Eusko Alderdi Jeltzale eta PSren batuketak Alderdi Popularra beharko ote duen azken hamarkadetako postu publiko guztiak mantentzeko berdinketa iragartzen dutelako, momentuz badirudi gehiengoa lortuko luketela, baina ez bada hala, beste norbaiten babesa beharko luketelako Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek. Betire, inkestak direla ikusi behar da guzti hau. 11:02 minutu, ea korrikan onden. Haupa, laino mendikoak, sartu hemen, lekukoaren atzian laino mendikoak, hori, taldekideak, venga! Haupa, baia, haupa, nora! Derion momentu honetan eskumaldean beraz eta gaur arratsaldean Bilbon sartuko da, Bilbon sartu irtean 3 ordutik gora ibiliko da Bizkaiko hiriburuan, Txorierriko ikasleen guraso elkarteak eraman berri du testigua eta orain Laino Mendi taldea da testigua daramana Derion. Jarraituko dugu kontatzen eta 12etan aurreratu, Garazi Kastaino lankidea furgonetan denez, kontatuko digula gaur goizean zehar ikusi dituen bitxikeriak eta momentuan lekuan bertan korrikaren berri jasotzeko aukera izango dugula Goiuri, hauxe beraz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatz, guk aurrera egingo dugu eta jarraituko dugu adimen artifizialaz hizketan. Sozial baten estatik
3 proiektu aipatu ditugu, unai izizut esango aukeratzeko 3etako bat, hori izango litzateke ume bati esate bezala zein maite duzu gehiago amona edo aitona. Beraz, aukeratzeko ez, baino tira, galdetu nahi nizuke, 3ak aurretik ezagutzen zenituen, baten bat berria zen zuretzat, 3ak berriak ziren zuretzat, eta zer ikasi zenuen? Ba, ezagutu, erremontariko ezagutu nuez, telebistan atera zen, da, ze kurioso bat, zenbat lan, da, hemen zenbat, eta pentsatzen un jendea asko ongo zala, baino, esan nahi, machine learning edo mundu horretan sartutako jendea ongo zala, baino ez da nola, artistak zian, eta herramientak erabiltzen ikasi zuen, da, horrek oraindikan meritu gehiago dauka, beraz, zorionak endika, eta inguruan aritu zareten beste guztiei. Eta adibidez, Lupek atentzio asko dituzian zeren bukatutako produktu bat lortzea askotan oso zaila izaten da, eta batez ere teknologia erabiltzen ari zaren momentu horietan, erantzun hori jasotzea eta gauza badazuk zure laborategien gauzak egitea, baina da sistema bat ez daukana kontrolik, hau da, ez duk eskuan daukazun gailu bada. Beraz, argazki bat ateratzen dio, horriari eta irakurri egiten du hor dagoena, bai? Letrak eta ondo hartzen ditu, eta hori bakarrik era prezisio batean egita, zaila izaten da normalean, iluminazioa sintoagatik eta gauza guztiangatik. Gero askotan, distantzia kontrolatu aldizatea, argazki ateratzeko garaian ez da berdina, entzuleak ez dela ikusten, baino kameran dagoenak, mobila inklinatzen dugun momentu guzti horietan, ez da berdina sistemarentzako, beraz, horri deitzen diotez, askatasun edo libertade hori eukitzea mugimendu horiekin zaildu egiten du benetan sistemak errekonozitu alizatea. Gero gailuak ez dauka wifirik, ez dauka zer, dena bertan ejekutatzen da bai, eta 32 hizkuntza daude, eta hor egongo da ziur asko modelo neuronal super optimizatu bat, zeren irakurtzeko gai zen horri bat, segundu batean edo bitan, probatu hartzuek nola itezen. Azkar irakurtzen du, beraz. Egia da, oraindik ziur asko beraiek ere oso kostientekiko dutela detaiak dauzkatela pulitzeko, baina momentuan demo bat egin zuten, demostrazio bat, eta ikusi zen, funtzionatzen zuela, eta entzuten zen, eta hori euskeraz irakurtzen duela, beste hozin hizkuntzatan ere bai, 32 ustet diela, eta harritu zian, ze kontzeptu asko daude, elektronika asko dago, adimen artifiziala barruan dago, txip bereziren bat pentsatzen dutela, eta azkenean ez dakitze prezioetan aterako duten, baina azkenean beraien helburua iruditzen zait oso soziala dela, ze gehien bat da ikusmen urritasuna daukan jendeantzako. Bai? Baina guri ere ondo etorri gadakiguke, kanpora juten garen momentuan, da ez dakituzte txinoa ere sartuta daukala, beraz txina joan eta kartelak irakurri nahi baditugu, igual ondo etorri daiteke, ez? Eta probak egin, eta gailu bezala ondo etorri daitekela. Eta esango nuke, erremontariena artista batzuk diela, eta badala bai emantziala esperantza puntu bat, ez? Batez ere, nola jendea benetan dagoen gogoarekin gauzak probatu alizateko, eta bai gazte jendeak daukan energia hori aprobetxatu, eta gure gazte inguruko jendea eukitzeko, ez? Nik aukatu gogoan nire alabak jendea jarraitzeako garaian euskeraz hitz egiten duen influencer hoiei kaso egitea, ez? Bakean nik gertuago sentitzen ditudela. Nera alabako hendik ezak itzeiten, baina. Igual, iritsiko da momentu hoi, ez? Eta bai imaginatzen dut, orain nik ikuste dituten euskal influencerak superondo ere zaizkit. Orduan, ez dakit, iritze zaite puntu polit bat izan daitekela, beraiei lagundu alizatea euskerazko edukia sortzen, eta urrunago iriz daitezken, eta benetan, ez dakiten, nik hau nire buruan imaginatzen dut, baina klasean modan balin badago euskal influencer bat entzutea, mundu guztiak entzungo du. Bai? Eta askotan jotzen dugu, beste imperatiboa diren lenguaioetara, edo majoritarioa diren lenguaioetara, eta denak nahi dut erderaz, eta denak erderaz guten dira, bultzatu alizatea hori, eta jendeari eskuragarriagoa izatea, oso ondo dago, eta behin da berriz esaten zuten, ez, euskal korpus bat egin behar dela, azkenean adimen artifiziala erabiltzen ari momentuan, zaiena da datuak lortu alizatea, bai, eta milioika esaldi behar ditugu, nolabait erlazionatu alizateko, eta benetan zentzuarekin idatzi alizateko sistema horrek, eta jakiteko zertarako erabili nahi egun, eta horren hildora juntzian beste gauza batzutara, ez da, modelo hori adibidez EHUk atera duen latxa modeloa, oraindik ez dago eskuragarri, ze jendeak ez ditu oraindik aplikazioekin, baina entrenatuta dago ja. Beraz, eskuragarri egon daiteke, badago ja eskuragarri, Hugging Face izeneko pagina batean, baina honekin esan nahi dutena da, kontrola, bai, unibertsitate bateak eukitzea, edo guk erabilia alizatea erabilera arau batzuekin, bai? Baina oso ondo dago, ze hemen dago, ez dago estatu batutan.
ez da multimilionarioa den enpresa batean. Eta hori, ez dakit, pozgarria, horrek esan nahi du, ikertzaileak eta adituak lanean ondo dabiltzala, teknologia punta-puntakoa erabiltzen ari garela, eta gaina euskeraz ari garela, ez dakit hori, bada nahiko ospatzeko ez, aitzakia. Esango nuke bai ez, zalantzari gabe. Bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da. Latxa aipatu duzu eta beste egun batean agian sakonduko dugu gehiago proiektu honetan, baina Latxa bada hitz zentroak euskararentzako hizkuntza eredurik handiena garatu duela eta Latxa izena duela eta bereziki grazia egiten dit honen oinarrian metaren jama eredua dagoela eta jasoiek oso azalekoa da, baina Latxa aukeratu izana jama izena duen proiektu baten euskarazko bertsio egiteko zoragarria iruditzen zait eta postasun pixka bat eman dit. Eta puntu bat ez dira ematen, esan nahi, beti pentsatzen dugu beste enpresak txarrak edo gaiztoak direla ez, baina gutxinez metak kasu honetan zerbait ondo egin du eskuragarri uzten jendearentzat arkitektura hori erabilita, ze berai gehiagiz inporta arkitektura hori publikatzea, inporta duna azkenean zedatu dauzkazunez, eta azkenean metaren interesa da beraien produktuak erabili alizatea ez. Beraz kasu honetan, ondo etorri zaigu, eta igual bidea hortik jarraituko dugu, edo ez ikusiko da, baina meta nahiko puntero dago. Google adibidez pixkat. Epa! Google, hemen beti Unai Elordi etortzen den bakoitzean, Google bi zaplastekorekin ateratzen da hemen bigarren kafetik. Gauza oso ona dauzka eta lider bat izaten jarraitzen du, baina esan genezake kasu honetan OpenAI-ek edo metak eskubitik pasatu diela. Eta bida, metaverson gelitu zala. Bueno, ikusiko dugu, igual gauzak etorriko dira ez, baina oraingoz behintzat ematen duen ez nahiko geldi dago. Bueno, lasterketa ez da amaitu eta joango gara ikusten eskerrik asko Unai Elordi dalgo gurera etortzagatik beste behin, eta gai hauek gurera ekartzagatik eta ainerrez azaltzagatik, ze ez dira ulertzeko errazak zuretzako, bai aditu azarelako, baina guretzako Julen eta Aritz pixka bat galdu egiten gara, ez da horrelako kontuetan. Bai, nien ez oso aditua, egia esan da, eta bueno, nahiko galduta sentitzen ez normalen gauza hauekin, baina bueno, oso interesgarria jakitea eta zelako abiadurakin mugitzen dana, ez da? Ez dakit, noraino iritsiko garen, baina, ostras, bizkat beldurra ematen du. Inork ez daki, Aritz, noraino iritsiko garen. Eskerrik asko Unai, eta zoaz, jarraitu zure egunarekin, badakit osko lanpetuta zabiltzala, eraz, urrenera arte hartuko dugu beste kafe bat, beste egun batean. Eskerrik asko zuei. Agur, agur. Itzibegiak beldurrik ez izan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Euskal Herria korrika. Unai Elordi korrika joan zaigu, eta gu korrikari begira jarriko gara. Ezakit azkeneko guneetan erorikorik egon den, baina haze egunak, haze orduak. Ze azkeneko 28 orduetan ikusi dugu, Ana Azkoitiko alkatea erori egintzela, ikusi dugu Mutrikun Euskal Herria Irratiko kazetari bat ere erori egintzela, badakigu jende gehiago ere erori dela,
Ze gertatzen ari da korrikan Julen? Zer bota digute oinetakoetan edo zer bota dute errepidean. Hau ez da posible, baina begira, eroriko, kolpea kolpe eta labainkada, labankada ez du esan, labainkada esan dute. Garbi bada espada ere, argitu beharkoa du ere. Aurrera jarraitzen du, 1754 kilometroa erakusten digu oraintxe, korrikaren 24 orduko streamingak, Derion dabiltza, eta oraintxe Derioko suhiltzaileen ingurutik ere bai, ze hor errepide bazterrean ikusten ditugu, bi suhiltzaileen bi kamioi, oraintxe lekuko aldaketa bat ere bai, eta esan duguna, pixkanaka aurrera, eroriko eta oztopo, aurrera egiten ari da korrika, eta gaur izango da beste momentu potxolo hoietako bat, esaten dugu askotan ez, hiriburuetara iristen denean, antolakuntzaren aldetik ere esaten digutelako, une, ez dugu esango zailak, baina bai ardura gehieneko uneak izaten dira ez, jende asko egoten da korrikan parte hartu nahi duena, furgonetak bere lekua behar du, lekukoak ere bere leku eta protagonismoa behar du, atzetik pankarta dago, eta lehen goizean lehioatik pasatzen ikusi ditugunen ere, jabetu gara zein bat unetan, gazteak indarra soberan izaten dute, eta hortxe pankarta albo batetik aurreratzen zuten, lekukoaren parean ere jarrita, eta korrikako furgonetan doazen lagunek nahiko alan bazuten, hortxe mikrofonotik, bakoitzari bere lekuan jartzeko esanez, baina kontua kontu, aurrera jarraitzen du, Deriotik atera eta Zamudion sartzen ari da, 1755 kilometroan, eta esan dugunak gaur arratsalde partean, Bilbon izango da, eta aurretik pasaden hiriburu guztietan ikusi dugun bezala, bai Donibane Garazin, Maulen ere bai, Iruñan ikusi genuen, eta Gasteizen ere bai, jende askoko irudiak ikusiko ditugu, jendetza izango da, orain Zamudion ere jende asko ari gara ikusten, eta gaur arratsaldean Bilboko olatu handi hori igaro ostean, pixkanaka, ja esan genezake Goiuri eta Aritz, azken zuzengunean, azken kilometroetara hurbiltzen ere bai, oraintxe gutxi gora bera, 1000 kilometro geratzen zaizkio korrikari amaitzeko, eta larun batean etorriko da Donostiko pasaera, eta igandean, Baionan, festa handiak. Haze pena, emango digun bukatzen denean, haze une ederrak uzten dizkigun beti korrikak, adibidez atzo, martxoak 20, korrikaren ekitaldi berezienetako bat ospatu zuten. Gizu zertaz ari nahi zen? Ez. Korrikak umeentzako badu bere lekua, korrika txikia deitutakoa, eta korrikak 2017tik badu bere lekua jubilatuentzat. Ara? Dino korrika izena du, izen zoragarria da, dino korrika, dinosaurien korrika, jubilatuek ere, beraiek korrika egin nahi dutelako beste abiadura batean, beste velozidade batean, beste era batean, baino 2017tik urtero Hernanin egiten dute jubilatuek euren korrika, txipitxapa, eta dino korrika izena jartzea erabakizuten, eta zoragarri iruditzen zait, eta atzo egin zuten, adineko jende ugari elkartu zen, eta aizu, mantxo, pausoka ere ospatu zuten, beraiek ere lekua dutelako, hori badagez, korrikak eskaintzen digun gauza eder horietako bat, ikusten duzula streaminga eta antxe daude ispasterren korrika, eta ikusten duzu gizon bat karroari bultzaka, eta karroan 6 hilabeteko umea, baino gero iristen da korrika Gernikara, eta han ikusten duzu 80 urteko gizon bat txapelarekin eta makuioarekin korrika egiten baita ere. Ez derrara hori. Eta atzo zen, ez da Ibarren, Kontxi Laspiur, 100 urterekin. Aekan irakasle izana, lekuko eramaten ere ikusi genuen, beraz, dino korrikaren ideia garbi izan da, zoragarria iruditzen zaitu uste du gainera, alde neurrian eta horrek ere herri korrika txikiak eta zabaltzen joan diren neurrian zabaltzen joan behar lukeela, gero eta herri gehiago direlako, esate baterako, adinekoentzako ibilaldiak eta horrelako proiektuak gauzatzen dituztenak, beraz, zoragarria iruditzen zaitu, behon deiela, dino korrikaren antolatzailei, baina baizuk esan duzuna, ez? Streamingean sartzen zara, eta herri guztietan dago irudi bereziren bat, edo bitxikeriaren bat, eta hori ere bada. Korrikaren handitasunaren seinale, korrikaren handitasun horren lekuko, eta pixkanaka hori amaitzetik ere gero eta gertuago dagoela korrika, baina uste dut azken egunak benetan potenteak izango direla, 2 hiriburu handi geratzen direlako, eta pixkanaka amaierara hurbiltze horretan ere, emoziok ere gora egingo dutelako. Nik bronka bat, bronka herrieta egiteko aprobetxatu nahi dut, tarte hau. Guri? Ez huei, ez?
Nahiko Ez. egiten diguzu, ustela ere. Herria eta pixka bat Ibai Amilategi bertsolariari. Zer egin du ba? Zer egin du? Korrika geldiarazi bertxe bat botatzeko, atzo gauean Gernikan. Hori alda hori Nor dela uste du? korrika egitea. Nor dela uste du? Hori alda hori korrika egitea. Lekukoa hartu zuten Lili bertso eskolako kideek eta antxe zegoen Aitor Etxeberria Zarraga lekukoarekin eta alboan zuen Ibai Amilategi eta bertsoa ederra bai, baino behintzat. korrika geldiarazita bertsoa botatzeko. Eta gero, zer? Gero Tolosatik ze pasako da? 150 kilometro orduko abiaduran? Bai, furgoneta bi urpilen gainan pasako da. Biribiluneren batean, alako abiaduran etorriko da, guk alegiatik ikusiko duzu nola ekarriko dugu horrela goitiberako joera duen errepide horretan, bizi ekarriko dugu, gero Tolosan asko izango zarete, gu alegian ere asko izate espero dugu, baina Tolosan askoz gehiago izango zarete, horre berak ere nolabait ere makaltzen du erritmoa, ala beharrez, jende asko da binen lekuan kontu zibili behar delako, baina bai, bueno, horrelako momentu asko izango dira, ez? Geratu eta lehioan ere ikusi ditugune batean. Hori izan behar nizun, gaur streamingen gauza berezi bat ikusi dugula, korrika atzera. Atzeraka, furgoneta atzeraka ikusi dugune batean, bai, errepidean edo lanen batzuk edo baziren, eta une batean espaloitik sartu behar izan dute, metro gutxi izan dira, baina atzera egiten ere ikusi dugu korrikako furgoneta, eta hori nire kasua mintzat, lehenengo aldiz, tokatu zituri ikustea. Niri gorarazi dit, inauterietan hemen hiltzen gara, aurrera eta atzera, txarangen atzetik, eta atzera egiteko hori, hori iruditu zait, koreografia egiten ari zirela korrikakoak. Aipatu dugu, gutxi geratzen zaiola korrikari. Gutxi, 1000 kilometro. 1000 kilometro. Gutxi. 2700 1000 kilometro, bueno, ez dago gaizki, baina bai, gerturatzen ari dela bukaera eguna, martxoaren 24an, Baionan egingo den bukaera, eta, bueno, aipatu behar dugu, naiz gunea izango dugula Baionan, noski horrela. Naizen badakigu lana egiten, baina badakigu festa egiten. Eta horrelako festa dagoenean, festa non naiz han. Eta ara joaten gara traste guztiak hartuta. Eta naiz gunea Baionan, San Andres plazan egongo da aurten. Eta ono, egitarau mardula. Ordu biak laurden gutxitan, handi edo alde. Lauetan, xutik. 6ak eta laurdenetan, xiberrutz. 8etan, SFM. Bueno, badaude aukerak, publiko desberdinarentzat, denetarik, hori naiz gunean, baina bestela ere gauza asko egongo dira, ikusi dugu tokekoakan egongo direla, kumano motorrerean egongo dela, kuskustu txaranga ere handik ibiliko dela, ibilbedik ere kontzertu eskainiko duela, sekulako festa egongo da igandean Baionan. Noski, zalantzari gabe, eta guraldia pixka laguntzen baldin badu, egun pasa zoragarria egiteko aukera, ze hortxe guardi partean, ez, 12 bueltan izaten da korrikaren amaiera, aurrez pentsatzen dugu, Baionako kaleetan ere, bainbat kilometro egingo dituela korrikak, azken zati horretan, eta gero, Goiuri, ipatu duzun egitarau horri lotuta, esango dugu, naiz irratiak ere, gertutik eta zuzenean jarraituko duela azken kilometroen tarte hori, garazi Kastaino izan da eurizerri eritu dena, eta Baionan bertan ere, arratsaldeko 3 aurrera zuzeneko emisioa izango da, eta Iker Gurrutxaga lagunak idatuko duen saioan, gonbidatu asko izango dira, pentsatzen dute Baionan korrikaren bueltan dabilen jendea, korrikan ibili den jendea, ekitaldi eta edizio ezberdinetan ibilitakoa, beraz, alde batetik Baionara bertara joateko gonbita luzatu entzulei, egun pasa zoragarri egiteko gure izango delako, eta arrazoi batengatik edo besterengatik Baionara joan ezin duenari, dagoen lekuan dagoela, Baionan gertatzen den guztia naiz irratiak, kasi dagoen lekuraino eramango dio. Noski baiet. Ez dugu porrarik egin. Nork irakurriko, noren ote den? Bueno, eta nork irakurriko duen, hori ere horren apostu ere egin nahi balin baduzu, egingo dugu, nork irakurriko duen, eta nork idatziko duen. Galdera ez jakintasunetik. Idatzi duenak ez du irakurtzen? Duela bi urte, Duela bi urte Karmele Jaiok idatzi zuen, eta irakurri biren artean egin zuten. Vale. Bai, Karmele eta nortzen bestea, orain... begiratuko dut, baino uste dut biren artean irakurtzen dutela, okerrez banago. Vale. Bueno, zeinik idatzi du, aurtengo korrikako mezua. Nik bota egingo dut, venga, Ametxar Zailuzek. Ametxar Zailuzek ez du... Idatzita duka?
idatzi orain arte, ez dakitez. Zeur hasi. Bida, Donostiako helmugara iritsita, Carmele berak eta Aize Otainok irakurri zuten mezua. Beraz, ez dakigu, a ber, korrikako, bai, ametxar zaituz, nik uste dut nahiko proposamen polita dela. Korrika 18. Bai, korrika 18. edizioan ametxar zaituzek irakurri. Ara. Bueno. Orduan... 17. edizioan, Kiki Amonarriz Iasi Serranoekin izan zen, igual orain Iasi Serrano eta Antxon Telleria izan liteke. Baliteke. Korrika gainera ikusi ditugu, duela egun batzuk lekuko hartuta ibili ziren. Beraz, baliteke, agian Iaski Serrano eta Antxon Telleriak idatzi izana mezua. Eta bakarrizketa bat egitean, justo mezua irakurtzen eta astea bakarrizketa bat egiten. Baliteke. Bestela. Maialen Lujanbiok idatzi du, ezta? Idatzi du. Beti bertsolari klabean edo idazle klabean pentsatzen dugu. Igual peio reparaz agertzen da. Arkaitzkanok idatzi du noizbait? Ez dakit. Aian Arkaitzkanok, Arkaitzkano bada... horrela gure pieza klabe horietako bat. Bida, mentxe, aurreko urtekoak. Korrika 22, Carmele Jaio. Korrika 21, Maialen Lujanbio. Korrika 20, Joseba Sarrion Handia. Korrika 19, Lorea Agirre. Korrika 18, Ametxar Zaius. Korrika 17, Kika Monarriz eta Iaski Serrano. Korrika 16, Pirritx Porrotx eta Marimototx. Korrika 15, Xavier eta Miren Amuriza. Korrika 14, Andolino Guskitza. Eta korrika 13, Martxelo Otamendi. Pirritx Porrotx eta Marimototx ikusi ditu dela hor, agian gure zirkuko kidek. Iatzeko dute mezua. Beste proposamen bat. Baina Antxon Telleriarena gustatu zait, 3 egun barru jaingo du. Hortxe haste. Ez da zer. Txarongo du, ez? Ez gara hor bastarran hasten hasiko. Venga, proposamenak dira. Adinekoak esan dituzu orentxe, Zamudion adineko emakume bat ikusi dugu lekukoarekin, orain beste adineko gizon bat eta bera baino gaztesiagoa den emakume bat doaz, beraz, nolaz dinokorrika zen, ezta? Dinokorrika bai, baina zuzenean ere, korrikan bertan ere, adinekoak, protagonista ari dira izaten azken kilometro hauetan, Zamudion esan dugun bezala, eta arratsalde partean, Bilbora iritsiko da, beraz, gaur, lehen, Josunek aipatu du, ezta, Gasteizera normalean, ostegunetan iritsi izan du dela, gaur ostegun batez iritsiko da Bilbora, beraz, gaur ere Bilbon, giro ederra ongo da. Giro ederra, urrengo minutoak egingo ditugu, 13. korrikako abestia entzunez Mikel Lauak eta Ruper Ordorikak egindakoa. Ez dok 13 ez da malefiziorik, herri bat osorik, gero bat gaurdanik. Ez dok 13 ez da malefiziorik, herri bat osorik, gero bat gaurdanik. Ari, ederi, idiri. Ara herri hori Gorgarri, gure herri. Geroaren negarri. Ez da 13, ez da malefiziorik, herri bat osorik, gero bat gaundanik. Ez da 13, ez da malefiziorik, herri bat osorik, gero bat gaundanik. Ez dok 13 ez da malefiziorik, herri
dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Dian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Ez badie kontatzen txeko guziei gauzik evidente. Bueno, galdera bat badaukat zuentzako, baldak izuen musean jokatzen? Ez. Ez? Jakin bai. Bai? Jakin bai. Jokatu gutxi. Gutxi. Bai. Nik ez dakit eta segulako pena ematen dit, ze agian bazkaloste batean, kuadrilan beti norbaitek proposatzen du partidatxo bat, eta ni begira geratzen naiz, egia esan, ez dakit, naiz musean aritzen, baina naiz aritzen ez txintxon, ez Kartajokoetan ez zara. Kartajokoak zaiak egiten zaizkit, naiz kapazak kartajokoak ulertzeko. Beraz, ez. Bueno, musa, kartajoko hutsa baino gehiago da euskal kulturan, komunitatea lotzen duen lokarri bat da, adiskidetasunezko lehiaren eta tradizioaren ospakizunaren bidez. Eta, musean lehiatzeak gizarte eta belaunaldi ezberdintasuna gainditzen ditu, gazteak, sarrak, tokiko biztanleak, kanpotarrak, mahai baten inguruan biltzen dira, eta, denbora polit bat pasatzera biltzen dira danak. Larun bat honetan, Altzai herrian, Zuberoan, Euskal Herriko mus txapelketaren finala jokatuko da, eta, honen inguruan hitz egiteko, Raul García Euskal Herriko Mus Federazioko kidearekin hitz egingo dugu. Eta, aber ze kontatzen digun final honen inguruan. Egunon, Raul, egunon? Ara? Raul? Ez dugu Raul entzuten? Ara. Mikrofonoa piztuta dauka, guk igo dugu volumena, eta ala, ez dugu bera egotzen entzuten. Raul, probatu pizkat hitz egiten? Ezin dugu, Raul. Ara. Bueno, egingo dugu zerbait, lasai. Ea bat, telefonoz lortzen dugun Raul Garziarekin hitz egitea. Teknologiak hauxe du, batzuetan ondo, besteetan gaizki. Ea oraingoan, egunon, Raul? Ni entzuten dut ondo. Oso, entzuten zaitugu. Ba, ene rebote, baina zaki milkorekin, bai, ez dakit sekretatzen zaitu. Bai. Bai, ea bota galdera. Bale, Raul, egunon. Bai. Urduri, larun batean behingoz da Euskal Herriko musiko finala? Nola ikusten zu? Ja, oituta gaude, ja, horretan. Eta, gero lotutaz aurreko komentatzen zenuen korrika dela, eta gu ere, gainditzen ari bizi ditugun zatiketa, gainditzen dugu beste elkarte edo mota bat izango da, Zazpirrialdeko lotura, mugaz gainditu, izango da beste elkarte edo mota bat gainditzeko Euskal Herriko zatiketa, ez? Zazpirrialdeko jokalariak kasu horretan musean, agian izango da jolasa euskaldunena, kartetan eta bestetan. Eta hori dela eta Zuberoan izango da urten, Altzaigo herrian. Nola erabakitzen duzuen non jokatuko den? Hori beti urtero aldatzen dugu herrialdez, eta, ja 15. edizioa da urten, eta ja izango da bigarren aldiz Zuberora juten garela. Hori herrialde bakoitza erabakitzen du nun jokatzen den, bere tokatzen zaion urtea. Eta nolako izaten da giroa? Suposatzen dut giro oso polita egongo dela, jai giroa bebai, ez dela bakarrik jokua. Hori da jokuak, eta bilatzen dugu elkartasuna, elkar ezagutzeko herrialde desberdinetakoa, herriberakoa eta Zuberoakoa, eta hori, elkar trukatzea nola jolasten du bakoitza. Pero de hizkuntzan eta, hori denetari dago.
Baina harreman oso estuak sortzen dira finaletan. Eta saldu pixkat nolako diren sailkapen faseak. Lehenengo herriz jokatzen da, gero lurraldeka, eta azkenean final hau, ezta? Hori da, lehenengo guk hasten gara gutxi gore urri aldean edo, hori herri eta auzoko fasetan, urritik otsaila arte egiten dute fase guztiak, eta gero ja, herri edo auzo bakoitzetik klasifikatzen segun zenbat parte hartzen duten, bat, bi bikote, hiru, segun zenbat, eta hauek jongo dira herrialdeko finaletara. Hori ospatu genuen behatzean, herrialde guztietan, alde berean, larunbat berean, bueno, egon ginen hor ere aspireun edo zakizen bat bikote jolasten, gero final nagusira klasifikatzeun da 28 bikote. Orduan, azkenean aurten ondo ere, parte hartze 2200 bikote baino gehiago, Euskal Herria mailan, Eta final nagusitan, herrialde bakoitza dauka bere kopurua, Gipuzkoa eta Nafarro garaian 32 bikote dituzte, eta gero besteak parte hartzenean arabera, Benafarroan 18, Araban 16, Lapurdia 16, Zuberoa 8 eta Bizkaia 8. Flojoena Bizkaia. Bestekin konparatuta. Ta ze egin behar da parte hartzeko, adibidez datorren urtean bikoteen batek nahi baldin badu parte hartu, ze egin behar du? Normalen herri bakoitza jartzen dute kartela datarekin edo antolatzen du bere erara herri bakoitzean, eta hor bakarrik irekia dela, apuntatu, ze mota desberdina daude herrietan, egun bateko jolasa, azkarra, beste batzuk ligazka moduan, egon ditzateke ere 2 hilabete jolasten, ligazka moduan guztion kontra, eta ora kartela jartzen dute, edo elkarte, edo tabernan, edo hori jolasteko, hori apuntatu, eta hori pagatzen du 10 euro pertsona bakoitza, eta gero sorte izan, eta ondo pasa, hori da, importantena. Eta musa da pixka du bai euskalgia bezala, ez da? Depende ze zonatan jokatzen den, modu batean ala bestean jokatzen da, adibidez Bizkaian 8 erregetara jokatzen da, Gipuzkoan 4 erregetara. Nola antolatzen duzu hori, eta herriko sailkapen fase horietan, arau berdinak badaude leku guztietan, edo gero moldatzen duzue, ez dakite, fase finaletara ja bakarrik arau komunak izatea? Normalean, herri bakoitza bere arauak erabiltzen dute. Adibidez, Araban ere 8 erregetan jolasten dira, gehienak. 8 erregetan jolasten dira, eta gero ja, herrialdeko finaletan ja arau nagusiak, Euskal Herriko arau egiten. Adostu genuen 7 herrialden artean nola jolastenen, azkenean 4 erregetan jolasten dira gehienak, eta onartu izan genituen. Gero keinuak desberdina daude ere, orduan hori adostu behar izan genuen, bata edo bestea, nork erabiltzen dut. Eta hori ja, bigarren fase horretan herrialdekoa gomendatzen dugu horrela jolasteko, Euskal Herriko arotegiekin, eta fina nagusia noski bai. Arotegi propio daukagu, urtero eta eguneratzen dugu, ze beti ateratzen dira arazoak edo gauza batzuk, eta horre bitzen gara. De respeto, baina zerbait adostu behar bestela zinezkoa da. Hori importantea. Eta, zein da saria? Ze irabaziko du irabazleak? Daukago benetarik, sarietan erabiltzen dugu, inskripzio lortzen dugu guztia, iaia guztia sarietan dena, 50.000 euro inguruan sarietan. Nagusia, final nagusietako Euskal Herriko txapeldunak, Karibera bidaia daukate. Bikoteak dira, urban dira, 2 bikoteentzako, urban 4 pertsonentzako Kariberako bidaia, 3.000 euro dirutan, eta importantena txapela eta ikurra noski. Hor dokumental badago, Garaien atzetik, Kariberaino, grabatuz prozesua, irabazleak nortzuk diren, eta Kariberako bidea, eta... Azkenean ez espertzeko musean jokatu. Hori da, hango jendeari musa erakusten, eta hemen badago dokumental bat. Ikusten nahi nahi, eta gero besteak, begarrenak ere Karibera jongo dira, baina ez 2. Erdia, prezio erdia, baita dirua, eta sari txikia, gero lotzen dugu, herrigorako produktua, Euskal Herriko zera laguntzen dugu ere horretan.
Ikusten Eta gero naiz bai. bestea sari txikiagoak. Aha. Adibidez, AEK-ko Euskaraz ikasteko urte osoko bi matrikula. Hori ere, adibidez, garrantzitsua, hori oso babesten dugu bai Euskara, gure lehen hizkuntza jolasteko Euskara da. Euskara, Euskal Herrian mailan daukagu denetarik, frantsesen bakarrik hitz egiten dutena, gaztelaniaz bakarrik hitz egiten dutena, eta hori alautu genuen ere. Claro, ez badira ulertzen elkar, ezin da hitz egin. Horretarako daude keinuak, baina, gero errespeto eta hori ondo moldatzen dira, eta, salbuespen batzuk eta tirabira batzuk, iparraldekoak asko hitz egiten dute ohituragatik, ez da, orduan hori ez da onartzen, eta, tirabika batzuk egoten dira, baina, moldatzen gara. Azkenean, giro ona, eta, Alda posible joku bat egitea, non bikote bate bakarrik gaztelean hitz egiten duen, eta besteak bakarrik frantsesez, eta hala ere jokua egin alda. Bai, egin alda, batzutan kasu horretan jartzen dugu pai bat, kasu horretan interprete moduan. Ezaten badute zerbait, itxulpena edo dena delakoa egiteko, salpenak emateko bikotei, baina, jolasten dute arazorio gabe. Eta, Euskal Herriko Mus Federazioak 2002 urtean jaio zen, eta, nolako izan da ibilbide handik aurrera, eta, zeintzuk izan ziren helburuak Euskal Herriko Mus Federazioa sortzeko? Helburua esen mus aritzea, baizik eta gure musua daukagun, eta importantea da guztientzako irabaztea, baina gurea da harremana, zazpierraldeko lotura egitea, eta hori jendea laguntza eta hor parte hartzea, guretzat da garrantzitsuna, parte hartzea eta ulertzea zer den hori, guk batzutan beti barriberako bikote bat, final batetan jonzela, beldurrekin ez daki zer den eta hori, eta gero ikusita ze giroa, ze harremana basta besteekin, inkluso eskatu zigun barkamena bera ulertu zuela beste gauza bat zela, ez? Eta orduan, beldur horiek eta hori kentzeko hori da gure helburua, lotzeko, eta herri berbera gaudela, berdin herri bera, zuberoan, edo añanan, edo berdin dela. Eta, guazen pizkat atzerago, nola sortzen da musa, egon naiz pizkat zuren web horriak uskuseatzen, oso interesante dela eta gauza asko dituela, eta web horri hortan jartzen duena da, Manuel de Larramendi filologo eta jesuita euskaldunak egin zuela lehenengo aipamena musaren inguruan 1754ean, eta, ez dakit, zuek ere pizkate historialariak zarete, eta bakizuen nola sortu zen musa, edo ze teoria dauden horren inguruan? Denetarik, hitz egindakoa gehiago daudela, eta gurentzako garrantzitsuna da izena bakarrik. Mus, nondik dator, edo musu, keinu bat zela, Espainekin egindakoa, musu, edo horlako keinu bat dela, hor jolasten ari gara, eta gainera hori kontutan hartu, mundu mailan zabaldu dela, eta bai Madrilen, Barcelona, Parisen jolasten dira musean, jakin gabe euskera zite egiten hor dago edo enbido botatzen dutenean. Hori galdetu nahi nizun, internazionalki bai musa pizkat ireki da, ez dakit, beste herritan, beste tokitan existitzen dira bai federazioak, antolatzen dira, edo nola, zer badakizu horren inguruan? Horretan ibili gira euskal komunitateko mutxapelketa badagola, euskal etxekoak. Ibili ginen horre parte hartzea edo dakin nola lotzen, baina azkenean ibiltzen dira, gude itzen dugu profesionala, egiten dute dirua eta ez daki zer, orduan horretan ez dugu nahi sartu, diruetan, baizik eta harremanetan. Orduan, azkenean mundu mailan txapelketa importantena gurea dela, 2005 bikoti egatu ginen, hori ez dagoela munduan, batzuk egiten dute, euskaletxeko bakoitza egiten du berarena, eta gero euskaletxeko 30 edo ez dakiz egiten dute munduko euskaletxeko txapelketa. Gero Madrilen eta besteetan badaudela, federazio bakarra gurea da, besteak dira elkarteak. Elkarteak, Espainiako mus elkartea, Nafarroko mus elkartea, Erkidego elkartea eta Frantziako elkarteak. Ez federazioak, ulertzen duzu, ez?
Eta federazio bezala, gu lortu genuen inskribitzea, inskribitu da daukagu arkidegoan eta iparraldean, Jardan Berian edo horretan, eta, principios ofiziala hori da gure helburua, eta poliki-poliki, saltzen musere, Euskal Herriko arazoak edo daukagun zatiketa. Vale. Eta, zeinek irabaziko du larun batean, ez dakit, baldago favoritorik edo... Gu bete esaten dugu, txapelduna dira jolasten, kopuraren arabera nafartarrak dira, nafartarrak egoak eta iparraldekoa iaia erdiak dira. 2000 horietatik, 1000 inguru ibiltzen dira. Claro, ja posibilitate gehiago. Ni arabar bezala, zango tokatzen zego arabar bati irabaztea, etxera jotzen, baina, edo nork irabazten badula ondo eta posik gaude. Raúl, galderatxo bat, Musa bikoteka jokatzen da, biren artean jokatzen da beste biren aurka, ze portzentaiatan da garrantzitsua bikotearen konpenetrazio ona eta karta honak izatea? Zer du pixo handiagoa? Zer laguntzen du gehiago? Nik arabatik sortxerregetan jolasten dela, sortxerregetan esango nizuke kartetan, baina labarregetan bikotea garrantzitsuena. Eta gaia beti esaten musiko bikotea garrantzitsuna normalizatzen da zure bikote ofiziala dena. Kompetenzazio gehiago daudela, hori esaten dute haiek, ez? Emaztekin edo senarrekin ez da batea inbeste lotura. Museko bikoteekin baino. Hor ja, edo zen keinurekin ja badakizu, ez da? Ze karta dituen bikoteak, edo ja badakizu nola dagoen bera ere. Hori da, segun nola jolasten den, ja keinuri gabe, ia badakitela ze karta dituzte, gutxi gora bera. Hoi ere egia da, azkenen sortzi erregeta jokatzen baldin baduzu, asko zerrezagoa da, karta honekin jokatzea eta pixkat zuk libre joatea, baina lau erregerekin bakarrik, ni sortzi erregetara nagoituta jokatzera, eta, lau erregerekin jokatzeak, nahiko zaila izango litzateke, ez daukazu, egon barzara momentu guztitan, gezurra esaten. Azken finean. Eta bikotekidearen konpenetrazioa horretarako, garrantzitsua da. Horrela da. Eta gainera hori sortzio eta horretan, polemika horretan, gu beti hori taiparraldekoa esaten dute. Imaginatzen duzu, futbolan, partido batetan bi baloia. Hauek horrela dute, karo, lau errege gehiago, kartetan nun demontre daude lau errege horiek. Eta imaginatu futbola bi baloia, norek jolazten duzu. Hori, esaten dute haiek, Bale, Raúl, espero dana ondo joatea, zeinek irabazten duen larun batean, espero nafar batez izatea, japiskat aldatzeko, eta... Nafarrez arabar edo Nafarrak irabazten dute edo goiko edo bekoa beti daramate urte batzuk irabazten. Vale, praktikatzen dugun da datorren urtean gu goazela berri igual Euskal Herriko multipliketako finala jokatzera. Nik ari bera. Hori da. Eskerrik asko Raúl eta hurrengo batera arte. Agur. Guk aurrera jarrituko dugu, ze korrikako mezua aipatu dugu, baina beste mezu bat ere aipatu beharrean gaude. Eguna ez esnatu zen, belaino batek biltzen dena, ala ere eguzkiak zulatzen zuen erak. Aipatu dugu poesiaren mundu eguna dela, baina zu aipatu atzo ahozkotasunaren nazioarteko eguna izan zela, eta aipatu dugu korrikan lekuko baten barruan mezu bat egoten dela, eta gero mezu hori irakurri egiten dela korrika amaitzen denean. Baina ez aipatu, ahotsago jaialdian ere, mezu bat badagoela. Urtero, Euskal Kontalaritzarekin lotura duen lagun bati mezu bat idazteko gonbita luzatzen diote, aho jaialditik,
Eta ipuin kontalaritza lau haizetara zabaltzeko asmoz, aurten mezua Juan Cruz Higuera bidek idatzi du. Ara? Sirena hotxa entzutean leiotik luze begira. Eta irakurri egingo dizuegu. Tradiziotik, ahozko tradizioko ipuin simbolikoenetako bat kontatu nahi dizuet. Garai batean, animalia guztiek zekiten mintzatzen. Bai alaber landareek oro, goroldioak izan ezik. Denborak egin duen basoa bere. Arrazoiak edo logosak ez zuen hasieran hitz egiten, mitoa soilik zen mintzo. Bide batez esan da, Ulisesen istorioak iragartzen du jada logosa mitoari gaienduko zaiola. Ez da kasualitatez, Atenea Ulisesen babesle, Zeusen burutik jaiotako jainkosa, gogoetaren eredu. Ez dira kasualitatez, Ulisesen ezaugarri nagusiak, buru azkarra eta hizketan trebea izatea. Horien bidez, menderatuko du, Aias Telamonio, mitoaren balio heroikoaren eredua, eta Akilesen armak eskuratuko ditu. Homerorengan bertan dago beraz, gero, Sokratesek loratuko duen ernamuina. Zuk ere nola basoa dina, zua maite duzu. Goroldioa triste eta burumakur zegoen. Konturatzen baitzen, bera bakarrik zela mintzatzen ezekiena. Landarea izpak errukitu zitzaizkion, eta hizketan erakusten saiatu ziren. Egin zuten txistu, egin zuten kantu, egin zuten dantza bere aizparentzat, egunetan, asteetan, hilabeteetan, urteetan, mendeetan. Berde marroi zuri zure begiradetako batekin. Haien alegina ere alferrikakoa izan zen. Hainbeste nekatu ziren lan hartan, ezen landareak aurrena eta animaliak gero hizkuntza galtzen hasi ziren. Aurrena, elkarri ulertzeko zailtasunak izan zituzten. Gero, ez zuten tutik ere ulertzen. Eta hala, hitz egitari utzi zioten. Zertarako hitz egin, ez baitzioten elkarri ez erresan ahal. Landarek erabat galdutu zuten mintzoa. Animaliek, aspaldiko altxorraren oroigarri, sila bat gorde zuten espezie bakoitzeko. Horrela, gaur egun oraindik ere batzuek mu esaten dute, beste batzuek be eta beste batzuek miau. Agian badakizu, gaur ezingo gehituzte gelditu, beldurratzean utzi dugu, betirako. Hala baina, hasieran goroldioa salbuespen izan zen bezala, geroan animalia bat izan zen salbuespen. Ezen silaba guztiak bildu eta hizkuntzaren jabe egin zen. Bi hankako animalia batzen, itxura guztien arabera. Ulises Prometeo bat. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat. Haizeak landareak gogor astintzen dituenean, badirudi landare haiek antzinako hizkuntza oroitzeko ahalegina egiten ari direla. Eta txisto egiten dute era askotan, sila bat atera nahian ari balira bezala. Goroldioak ez du egiten hori, goroldioak isilik dirau, harrien gainean uzkurturik, triste eta erdi lizundurik. Sortu elkarrekin, dena gure erara. Berriz atzera itzuli beharko baginen izu gabe, noa inora. Ipuin honek mitoaren lurraldera garamatza, poesiaren, simboloaren eta analogiaren lurraldera, panteismo animistaren lurraldera, non dena baita mintzo musikaren bidez, non dena baita mintzo koloreen eta irudien bidez. Kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat, guretzat. Ametsen lurraldean gaude, denbora biribilaren lurraldean. Tradizioaren iturriak gizakiaren imaginarioan daude, non mintzo baita natura guztia, imaginario horrek jasotzen du mendez mende denboraren errotan dabilen jakituria. Tradizioak badu biltegi bat, biltegirik gabeko tradizio bat, memoriarik gabekoa, aingurarik gabekoa, berehala eramaten du globalizazioaren haize zirimolaren alderik baldar eta gaiztoenak. Ahatik, gauza bera gertatzen zaio biltegi ederreko ateak ondo itxirik dauzkan tradizioari. Inork ez ezala kutsatu. Liburutegi ederrak ditu baina, irakurlerik ez. Errota, geldirik. Dena, goroldio. Biltegia eta erabilera, bestela jai dugu.
Sehaskako aurra da tradizioa, ondo zaindua, ondo elikatua, kanta epeletan bildua eta kulunkatua. Oba, loa, txuntxurrun berde, txunkurrunku txuna, oinez ikasi eta munduan zehar dantzatuko den aurra. Txikirriki txona. Ez zinenik zer dakite astu noiek zure barne matxinadez mamuitira gailurrik ez dezatela esan merezi ez duzunik buztana zapaltzen doktore zaren hori porrota planifikatzen akatsak bikoitz ordaintzen probatu alduzu zeure burua barkatzen Hauxe Juan Cruz Igarabideek idatzitako mezu ederra, tradizioa balioan jartzen duena, eta benetan interesgarria ahozkotasunaren nazioarteko jaialdi honetarako, benetan auspotuko duena kontalari guzti horien jarduna, ze ederra da benetan ahozkotasunaren bitartez, ipuinak jaso aurrera egitea, bai memorian eta baita etorkizunera begira ere. Dudari gabe, eta horri guztiari gorazarra egiten diona, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdia da, eta bide luzea egin du, aurten ere, gure entzulek mai gorostiak berera ja faltan botako dute, baina esango dio entzulei, laster ja amaitzen ari dela ahozao jaialdia, eta esango dugu, bihar bertan, martxoaren 22, otsaila eseteran indoan, martxoaren 22 ostiral arratsaldeko 7:00 Ordiziako Barrena Jauregian, ahozkotasunaren gala nagusia egingo dela, 12. ipuin narrazio lehiaketaren finala, eta ekitaldi hori, Iñaki Karreterok aurkeztuko du, eta gero nolabait ere larun batean, egun potoloa, 8. Euskal kontalarien topaketa, hemen Tolosan bertan egingo dena, goizpartean Amarotzko auzoetxean, itzaldi ezberdinak izango ditugu, ahozkotasunetik sortua izenburupean, helduentzako, goizeko 9:30 hasita, eta gero, eguardiko 12:00, nolabait ere ekitaldi nagusi hori ez, urrezko kalabaza sarien banaketa, 2024ko urrezko kalabazen sari banaketa hori egingo da, eta gero, zen ez duzatea, festa. Festa. Hortik aurrera festa, noski. Festa eta festa gehiago, eta nola ipuin kontalaritza zari garen, eta urrezko kalabaza zari garen, esan behar dizugu, alabazan eta ezazan, sardadia kalabazan, ze iritsi da, 2. kafea agurtzeko ordua. Bueno, agurtu egin beharko du. Iaia 12 gainean ditugu, beraz gu bagoaz gure lankideekin uzten zaituztegu, baina bihar hementxe izango gara, 10:00 egunero bezala, ostirala, ea eguraldiak agontatzen duen naiz eta entzun dugun, ez dela oso posible izango, baina gu hementxe kafe beroarekin zuen zai bitartean gozatu untzaren kalabazak abestiarekin.
Calm and bigarren kafea.